Reala gaur egin du asteko lehen saioa eta albistea Ruben Pardok utzi du. Taldekideekin batera entrenatzen ikusi dugu. Betisen aurkako bizita prestatzen hasi dira txuri-urdinak eta Claudio Brabok ere armailetatik jarraitu du taldearen lana. Prentxaretoan Inigo Martinez egonda. Ondarroarrak derbiaren eta Betisen inguruan egin du berba. Aletixe irabazti, bagiz esan postasun handixe eta atzain orgullu, ez? Hango hortine lehenengo partiduran kontra irabaztitok asku eta giz esan hortik aldetik oso positalde guzti. Hombre, ona eta txarra, ez? Ona, batzarin nero gola zamatxu zanelako eta txarra 0-2 irazte jonde 8 minututan bizartu eskunelako, ez? Ez gako fixa berzeta, horrek urtin bat uso basaskun eta urtin intenta berdau hango azten lako xe partidu botati, ekipu dana gogoaz eta bat juti eta puntuk lortze.